Zeintzuk dira Europako batzordeak Europa 2020 estrategian zientzien hezkuntzan definitu dituen erronka nagusiak? Europako batzordeak 2020ra begira Euro 2020 izeneko estrategia orokor bat definitu dau, ekonomia hazkundea helburu dakana, bizi izan dugun krisi honek agerian utzi dituan ahulesia horiek konpontzeko nolabait. Eta 3 dira hor jasotzen dira lehentasunak, hazkunde adimentsua da bat, hazkunde jasangarria bigarrena eta hazkunde integratzailea hirugarrena. Eta hazkunde adimentsua horrek esan nahi dau ezagutzan eta berrikuntzan oinarritutako hazkundeak. Eta horrek 3 hankarakaz eta horietako bat hezkuntza da. Hezkuntza arloan alderaketa bat egin dago, adierazleekin oinarrituta eta ikusi dabena da Europa ez dela oso ondo kalkulatuta Estatu Batuak eta Japoniekin alderatuta adibidez. Hezkuntza maila hobea dago herrialde horietan. Orduan, 2 helburu nagusi oso sinplea definitu da 2020rako eta bata da eskola uzte goiztiarra 15%ko tasatik 10%ra jaistea eta bestea da unibertsitate tituludunen kopurua hastea, 121-tik 140. Eta hor Europa kokatuko litzake, gutxi gorabehera Estatu Batuen parean, baina oraindik ere Japoniaren atzetik. Helburu horiek ezarrita, uste duzu aldaketari ekarriko horrek hezkuntza kurrikulumetan adibidez, edo zein neurrita eta zeintzuk lirateke aldaketak berez hezkuntzaren dagokionean? Bueno, konkretuki eta Lorearen erantzuna osatze aldera hori hezkuntza esaten da, baina eta jardunaldien gaiarekin lotuta eta zientzia hezkuntzari dagokionez, naiz eta estatuka egoera ezberdina den amankomuneko arazo bat daukagu Europan eta da Loreak aipatutako etorkizuneko helburu horiei erantzun ahal izateko nahikoa zientzialari eta ikertzaile ez ditugula izango. Hori da, alde batetik planteatzen duen erronka bat, eta orduan hori gainditzeko pentsatzen dut, baietz, aldatu beharko direla kurrikulumak eta hezkuntza estrategiak, eta bestetik naiz eta helburua ez delako ikasle guztiek zientzia ikasketak egin ditzaten, naiz eta beste arlo eta disiplina bateko ikasketak egin, nolabait oinarrizko gaitasun zientifiko minimo batzuk guztiok eduki behar ditugula. Bai gure bizitza profesionalari, baina baita pertsonalari aurre egiteko. Orduan, horrek pentsatzen dut ere, ekarriko duela azken batean erreformak eta kurrikulum aldaketak. Eta batez ere agian zientzia modu independentean ez lantzea. Zientzia gizarte ikuspegitik eta gizartea integratuta. Eta bultzatzen duena batez ere, eskola, gizarte, guraso, enpresa eta erakunde ezberdin arteko parte hartzea eta guztiak eskolan elkartzea. Eta zientzia estadia izan zientzia politika alde batetik eta ekonomia politika eta beste politika batzuk modu independentean landuta baizik eta guztiek integratuta. Orduan, ikaslearen lehen etapetan ere aldaketak izango ditu honek, noski? Bai, lehenengo etapetan batez be eta garrantzitsuena oinarrizko gaitasunak jasotzea da, izan ere pentsa zientza maila ez da ona Europako ikasleen artean, baina irakurtzeko zailtasuna daka ez 125. Lehenengo etapa horietan ikasleen 125 ez da ondo irakurtzeko gai. Metodologia aldaketa bat eskatzen da horrek, metodologia berriak eta zeharkako kompetentziari garrantzia ematea eskatzen da horrek. Bukatzeko, europatizatutako erronka horiek aintzat hartuta, nola heldu beharko lioke hezkuntzak Euskal Herrian, zein bideratik jo beharko du Euskal hezkuntza sistema? Egia esan, eta naiz eta amankomunean planteatzen diren erronka eta arazo batzuk dauden, gero eta gehiago hitz egiten da nolabait tokian tokiko ereduak eraiki behar direla. Horrek zer esan nahi du, azkenean testu inguru sozioekonomiko jakin batean eta gizarte eragileak zeintzuk diren, beste hezkuntzaz gaindiko beste gizarte eragileak zeintzuk diren, ze parte hartzea daukaten eta ze funtzio eduki ditzaketen hezkuntza arloan ere bai, hori guztia baliatu egin beharko genukela nolabait eredu nazional edo herri mailako ereduetara iristeko. Izan ere, hezkuntza eta ikasleen hezkuntza ez da ikastolan amaitzen eta orduan gainontzeko agente horiek guztiek ere zer egin daukaten eta ze funtzio beharko lituzketen
beten bete, hori ondo aztertu behar da eta ondo egituratu. Baina, kasu honetan, zer da helburua? Eskolak zerbitzu ematea beste agentei, ala beste agenteek zerbitzu ematea eskolak. Nik esango nuke bigarren hori dela. Edozein kasutan, eredua bai finkatu eta bai ondoren gidatzeko eskumena, eta hori horrela aitortzen da, nolabait kompetentzia, hezkuntzarako kompetentzia daukan nolabait agintariak, ezta? Agintariari aitortzen zaio horretarako eskumena. Eta printzipioz guztiaren eta ereduaren zentroan kokatzen da irakaskuntza eta ikastetxea bat. Mila esker, Bioli. Bai.